Aita, zurekin itzen nahi dut Naraki buruz. Eske beste gauzetara dedikatzen zea eta, ahaztuta ja. Hau nere aita da. 1977an, frankismo betean, bere lagun seminarista batzuekin batera, Enaraki izeneko musika banda sortu zuen. Pop, rock eta psikodelia doinuak euskeraz egiteko. Yo no tenía una guitarra de estas, apenas le digo, de la re, mi, do, fa, sol, y nada más. Eta musika gustatu zaigu. Da esango nuen, bueno, musika euskaraz egin behar dugu. De música tocábamos música del momento, pero en euskera. Eta bintzat erakutsi ze musika zegoen eta gainetik euskeraz. 100 kontzertu eskaini eta disko txiki bat kaleratu ondoren, 1971an, Larraitzen, Txindoki mendiaren magalean, azken kontzertu bat jo zuten. Eta ondoren, betirako desagertu ziren. Baina orduan, zer dira Enarak? Musika talde bat? Hegazti bat? Simbolo bat? Que graban a cualquiera. Al menos que llega, le toca y taca.